Hortxe, laugarren jasoaldie, erdilana pasauta. Oaintxe, minutu eta 10 segundu. Hortxe, bosgarren jasoaldi ere. Gaurko lan erabaki horra zutikak hausi izangotean esaten haitu dian arten gazte jartzen aizula eta zarrak ez ez, eta ez da epa azkenen nola irtengo honek. Baita gazteke, 2 minuta 45 segundu ingurun. Bi segundun aldea egon da zutikon, zarran alde. Eta emozioa bete-beten. Oatxe, buelta hartu due, Lakiolak eta Dorrosorok. Bukatu ditue, Lakiolak eta Dorrosorok epelanak. Hortxe, 7garrenare. Oatxe, 8garrena. Hortxe, 10garrenare. Oatxe, minutu eta 25. Hortxe, 11garrena. Oatxe, azkena. Txalo bero bat. Oso ondo, eskerrik asko gane. Hortxe, Lakiola gaizelanen. Hartu du gazte buelta. Gaztek errelebo luzeixo bat ditue, zarrak sardua bezala, gutxi eta sarri. Hortxe, goena, gazkeneko golpeek, hortxe, 5garrena boladu gaztek, baita Lakiola eta Dorrosoro ere. Difentzi behizek gora indo eta gaztek horren urteo kontratazio borruti, Lakiola atzea usten badue. Lakiolak gazkeneko golpea jodo. Txalo beroak, 2 bikotei, urtea bukatzeako horretio gaztek, elduzio menpen hartutxue,